Kaixo, ongi etorri femera, Euskadiko emakume sortzaile guztioi dedikata doian podcasta. Gaurko programarako ekarri doguz bi gonbidatu oso berezisak. Amendeko Inez, eta Olatz. Kaixo. Inez Azpiazu argitaletxe independientekin lan egin dau, hain zuzen ere Consoni eta Cielo Santo. Eta Tobacco Days liburu dendaren sortzailea eta arduraduna izan zen. Garoa, liburu dendan lan egin zuen, eta hainbat eratako irrati proiektuetan parte hartu du, Moon Safari, gaztean, aurkezle gisa, ero Baipasa, Euskadi irratian, kolaboratzaile gisa. Halaber, DJ gisa laguntzen du musika proiektuetan, dantzara bideratutako musika esperimentala ikertuz eta hautatuz. DJ izateaz gain, Donosti Kultura irratian eta DLC irrati digitaletan garatzen du alderdi hori. Eta KRI kolektiboaren sortzailetako bat da. Ondo esan dut? Primeran esan dezu. Bai, hori dana naiz, bai. Eskerrik asko. Orain Olatz Salvadorren txanda. Olatz Salvador, hamarkada bat baino gehiagoko ibilbide musikala duen euskal artista da. 2018an Zintzilik bakarkako lehen diskoa kaleratu zuen eta ordutik Rosalia, Joel López eta Cristina Rosenvinch artistekin partekatu du kartela eta agertokia. Bigarren diskoa, Ahoal, 2008 batean, 5 herrialdetan zehar ibili izan ia 100 kontzerturekin. Wow! Rosalén, Kiko Veneno edo Alaia Martinekin kolaboratu du, eta musika bulegoa 2022 saria jaso zuen. 2024an, Zainak eman 3. diskoa aurkeztu du, eta orain arteko arriskutxoena eta pertsonalena. Horrekin, etengabe evoluzionatzen duen ahots propioa berresten du. Zelan. Geratu zen plana. Adibidez. Adibidez, ez? Zergatik ez, ongi etorri eta eskerrik asko gure gonbidapena onartzearren. Hasi baino harinago, da berotzeko pizkat, segabizolan en plan, nu bintzat nago en plan pizkat, mariata, kantzata, baina posik, oso posik. Eingo frogatxo bat, bale? Vale. Froga pare bat. Ados. Programantan oso kuriosoak gara, eta ordune jakin nahi dugu zeuei buruzko bitxikeriren bat. Zerbait, jende askok ez dakien zerbait, erdi konfesioia? A ber, Olatz. Nik pentsatu dudan gauza bat izan da nire janariarekiko afizioa, eta asmatu nun hitz bat eta dena askotan igual jaten ez badet, eta goze handia daukadanean, aserre bezala pipertu egiten naiz, eta orduan goserre hitz asmatu nun. Aserre nagonean, gozearen ondorioz aserretzen naizenerako, beraz. Goserre. Janariak garrantzia handia daka nire bizitzan. Bai, Bai. Ai, gustatzen jat goserre hori. Erabili aldot? Bai, mena Goserre, nire kriston familiak goserria. gozea sarria erabiltzen du. Bai? Bai, txikitatik gainera. Bai, ume bat edo, claro, txikitan ez daukazu askotan ere nola azaldu azerre hori, eta da goze daukazulako, ez da? Eta horrean guk gozea sarria erabiltzen dugu asko, bai. Eta Bueno. nik ere kaixotasun berdina daukat. Bai. Poste naiz, ez nago bakarrik. Nube bai, Bai, Nago, jaten egun osua, txakurrak moduan, bezala, holan. Aber, beste bat kontau, beste bat badeko zu? Beste bat, bueno, hau, jende batek badaki eta beste batek ez, nik berez psikologia ikasi nun. Psikologa bezala egin nugun lana, eta musika zan, afizio bat, eta, bueno, azkenean, pixka bat gainditu egin du nire, nire afizio izaera hori, eta orainen lana bilakatu da, baina nik berez psikologia ikasi nun, eta psikologo bezala egin nun lan. Egin zenuen, ja ez dozu egiten. Orain ez, orain musikarekin nabil full time. Bai, badakigu. Topera zaoz. Eze ondo. A ber, zeure txanda. Nik ere janariarekin zerikusia daukan zuzerrekarri dut, oso gazta zalea naiz. Bai, gazta. Jatea gustatzen zait asko,
baina gaztak daka izugarrizko protagonismoan ere bizitzan, bai, arratoi bat naiz. Bai, edozein Bai. motatako gazta. Edozein, bai, dena. Ze ondo. Bai. Esaten jatazko be bai. Bai, Gazta. de hecho, norbaiteri gaztez baldin bazaio gehiagi gustatzen, Ai, ez dakit, arraro egiten zaite, bai. sospechoso, en plan. Bai, ez dakit red flag bat den, edo bai, ia. izango da. Red flag. Bai. Eta, bigarrena? Bigarrena, Zarauztarra izan da, surfa deskubritu dut orain dela urte bete. Eta nabil guztiz engantzatuta. Deskubritu, azaldu, praktikatu, ez? Hori da, praktikan jarri. Batzenekin existitzen zala. Hori da, bai, pixkat bai. Surfa, hau zer da? Zer da kirola. Imaginatu. Bai. Da, gustatzen zaizu? Asko. Ala, Osa, urte osoan nabil uretara sartzen. Ze ondo. Neguan ere bai. ze ondo. Eta banejoa hor pixkanaka hobetzen, pixkat paketillo naiz oraindik, baina hortxe nabil oso gustora ibiltzen naiz hor uretan. Ze ondo, naiz da berandu deskubritzia, Aizu. Ze politxa. Hobe berandu inoiz baina. Bai, hori izaten da, eta ala da. Bai. Bale, lehengoko frogia gaindituta, bigarrena. Ai, ama. Zer ekarri dozue, zerbait esanguratsua zeuentzako, atara, Hasiko naiz, ez? ikusi nahi dugu. A ber. Olatzea hasiko gara. Bueno, gauza kurioso bada, ez dakit bakizuen zer dan, hola ikusita, Ola ikusita, Ba. giltza bat emoten dau, ero. Garajeko bat. Kotxerako, bai. ematen du ez, bueno, hauek nire giltzak dira, eta pixka despistatua naizenez, eta biltzen naiz beti leku batetik bestera, eta baitut gauza batzutan ez ditudanak kokatzen, ez ditut topatzen, eta galtzen dut hor denbora, hau da, lokalizadore bat. Ai, Eta ama. dago konektatua mugikorrarekin bilatu dezakezu eta esate izun dagoen, eta honek kendu dizkit nahiko buruko min. Daukat beste bat kotxean jarrita. Toki guztietan hori da. lokalizadore bat. Bai, eske, dira partxeak nire Oso gabeziak despistauta zara orduan, ez? konpensatzeko. Ni baino gehiago, ez? Hori zakit. Ba, ni Baina oso neurriak despistauta, hartzen baina ditut. hori ez dut erabiltzen orduan. Ni baino gehiago Oparituko zara. dizut bat. Ze ondo, ideia oso ona olatz, eskerrik asko. Bueno, norbaiti balio badio, ba. Bai, neuri fijo baiet, ze ondo. Da zeuk zer ekarri dozu. Liburu bat ekarri dut. Ai, a ber. Bai, Edit izena duen liburu bat, Aha. eta egilea Sonia Fernandez Panda. Eta egokia iruditu zait, ze batzen ditu, nire bi edo afizio handienak dela, irakurtzea eta liburu mundu hau, eta musika. Zazken finean saiakera txikitxo bada dantza egiteari buruz. Ah, Bai, orduan, normalean edit bat da, kantu baten edizio desberdinak edo. Bai. Orduan, egileak egiten duena da, berak dantza, nola espazio desberdinetan egin duen nola saltzen du. Eta ez dela berdina, Pariseko klub batean dantza egitea, edo Japonen, edo Berlineko bergain batean, ez da. Orduan, bai, oso polita da, berak, hausnarketa hori egiten du dantzari buruz. Eta, elektronikaren ikuspegitik, eta, you belong to Bergain, ez justo. Nahiko lotura desente topatzen ditut. liburu erdaraz honekin. dago, ez? Bai, Pero- erdaraz dago, bai. Ba, ondo, interesanti Bai. emoten dau. Bai. Vale, apuntauta. Neskak froga gaindituta. Bueno. Duzu, erraza san. Bai. Baina jakin nahi dute zergatik hartu dozuen hori, erabaki dozun liburu hori ekartzia. Bakarrik horregatik beste gauzen artean. Berez beste liburu bat ekarri nahi nuen, Bai. baina norbaiti utzi diot eta ez da gertu. Orduan, Vale. baina egia da, polita iruditzen zaidala, ze bai da objektu bat, biltzen ditula ez bakarrik liburua dela, gustoko dudan gauza bat, baizik eta baita ere dantza egitea. Danak. Dana biltzen du hemen, dana dago hemen. Barruan dauz, liburu Bai. baten barruan. Ze ondo. Bai, eta txikitsua da, baina, Txikitsua, bai, erraza, irakurtzeko, bai, gomendagarria. hori gustatzen jata, ze olako liburuak. A ber, zelan harrapatu zaituzte gonbidapena, onan etortzeko gonbidapena, batzuk badakit topera zaoz, ze momentutan zaoz? Bai, egia esan, justo gaur iragarri dut, ez dakit naiz emitituko dena, baina gaur grabatu den momentu honetan iragarri dut udazkeneko kontzertu bira. Eta berez, oso pozik nago nire azkenengo disko egiten nahi da bideo honekin, baina liberean bai eskertuko nukela pausa txiki bat, atxeden eta revoluzioa geistea. Osea, bai, nator pixka atola. Wow. Bai, Alteratuta. alteratuta ez? Baina, espero dute sola saldi honetan Hori da, apiskata zaitxea, bai. eta gero ja, ostera be. Da, zeu?
Ikasturte hasiera ere mugitua izan da, azken finean kolektiboarekin, krirekin gauza asko egin ditugu irailan. Gainera gauza pixka bereziak ere, polita izan da klubetik kanpo, eguneko kontuak egin ditugu, janariarekin zerikuzua zuen ekitaldi bat ere antolatu genuen Xerra Estudioan. Azkenean uztartzen ditugu gure afizio guztiak. Zaiatzen gara horrelako lotura politoriek egiten, eta gainera lagunekin batera ere. Horren oso polita izan da iraila, baina egia da, azkenean hilabete bukarara itxi nintzela nahiko nekatuta, orduan oraintxe bertan lasai nabil, pixkat pilak kargatzen eta ondo betetzen, berriro ere martxa datorrelako. Datorren urtean, Bai, eta orain ere... Orain bai. Bai, residentzi txiki bat egingo dugu kolektiboarekin, beti ere bolo berriak bilatzen, eta gero ere nire kabuz ere, gauza batzuk ere ateratzen ari dira pixkanaka, orduan agenda ere betetzen, astatetik bestera. Baina, egia zan eskertzen dut ere lasai egoteko aste batzuk eduki izana. Bai. Hori behar dugu, Bai, gero berriro sortzeko, ez? Ze bestelan... Bai, baina gero hor daukagu, prekaritate horren ruleta hori, non, esko asko esan behar dituzun, eta batzutan eskantxo hori privilegio bat bilakatzen da. Den egon gara komentatzen hori justo, ez? Bai, autonomoen kuota berriro gainera igoko mendigute. Igoko da, bai. En fin. Buah, txorakeri bat. Da sortzeko momentuan, zelan da zeuen sortze prozesua, ze prozedimendua erabiltzen duzue? Ideia bat denetik, proiektu bihurtu arte, ze pasaten da hori erdizian, zelan... Nire kasuan, beti ez dute bide berdina egiten abestiek. Batzutan letrarekin hasten naiz, igual esaldi bat bururatzen zait, apuntatzen detola mugikorrean, ditut oharpila bat apuntatuta. Eta hor ditut, kantu posible batzuen aukerak edo, eta hor garatzen dut bat, denbora bat hartzen dudanean, ez da orain momentua, baina saiatzen ari naiz pixkat etorkizunera begira topatzen tarteak honi eskintzeko ze badet gogoaia. Bai. Eta hor hori, alde batetik letra garatzen jun, eta beste alde batetik ordena aldakorra izaten da nire kasuan. Batzutan gitarrarekin edo pianoarekin edo ordenagailuz batzutan. Bai. Gauzak probatzen ditut, eta proba guzti horien artean pixkat aukeratzen dut gustoko deten zerbait, edo arreta mandian zerbait, eta hortik juten naiz. Orduan izan daiteke prozesua bietako edo zein aldetatik astea. Eta gero buelta pila bat eman ditzake, egia esan, kostatzen ez ere erabakiak hartzea, biltzen naiz, proba hau, bestea, estilo ontara eramango dut, ez igual lasaiago, tempo aldatu, zer, letra, orduan, motela naiz. Bai. Eta noiz baita zizara kanta bateaz, 2 hilabete kanta horreaz, da batian esan, ez. Bai. Bai, ez da? En plan, 2 hilabete, pasa ondoren, da, bolta kasi, eta ez da funtzionatzen. Bai. Paso, beste batetara. Bai, eta batzutan, bada ez bat ez ditut borratzen, ez? Batzutan igual, segun nola zauden, eragiten dizu, handik 6 hilabetera entzutezu, eta ez ondo dago. Ze pasazitzaidan, orduan, batzutan da aparkatzea pixkat, eta jutea beste gauza batzutara nire kasuan, naiz pixkat kaotika, ez naiz bat ere sistematika edo lineala prozesu hortan. Bai, nubez. Ondo, aparkatzia, ez bota, aparkatu. Zeagian gaur ez, baina bizar bai. Da zeuri? Claro, ni ez dut nire burua sortzaileetzat edo jotzen, azkenean nik beste batzuen kantuak pintxatzen ditut. Orduan, claro, baino egia da, zuzenean pintxatzerako, hor badaude hainbat iritzi honi buruz, ez da, baina egia da pintxatzerako momentuan eta nazketak egiterako momentuan kanta berriak edo sortzen direla. Hor badago zuzeneko sormen prozesu bat, gainera, maiak gaur egun ere efektuak eta dituzte, eta zuk ere ala nola aldezu ere kantu original hori aldatu, pintxatzen zoazen enean, ez da, bai ekualizadoreak ikutuz, abiadura aldatuz, edo lupak eginez, edo efektuak jarriz. Orduan, batzuen ustetan ez da pintxatzeak ez dauka sormen sortzeko, ez dezu sortzen ez da pintxatzerakoan, nik uste dut badagoela sortze prozesu txikitxo bat edo, zuzenen egiten dena. Hala eta guztiz ere,
puntu hortara iristeko egia da egin behar dela aurreko lanketa nahiko luze bat, hau da, entzun behar dela musika asko, Hori da. entzuterakoan aukeraketa bat egin, kantu horiek lortu, gero momentuaren edo saioa noiz den, edo non den arabera, aukeraketa gainera desberdina izango da, aukeratutakoa entzun, prestatu, etxean pintxatu, orduan, egia da, prozesua dela, izan daitekela nahiko luzea, eta gero oso gauza desberdinak gertatzen direla gainera, toki oso desberdinetan egiten dezula gauza bakoitza, ezta? Nik musika aukeratzeko eta entzuteko momenturik egokiena garraio publikoa izaten da. Bai? Lasai iseri, kaskoak jarri, eta bertan konzentratzen naiz gehiena musika entzuteko. Gero ere gertatzen zait. Aldut aukeraketa bat egin, eta astebete beranduago entzuten dituta bestiak, eta pentsatzen dut, ostras. Ese momentu. Baina, ze gertatzen zaitan momentu hortan. Osa, hauten bazo batzan, orain dela astebete, baina gero, hilabete beranduago entzuten dut, ez joder, que temazo. Orduan, egia dara garela hain aldakorrak ere, bai, eta pentsatu izan dut ere musika ekoizten astea, baina beti ere topatzen naiz horrelako horma oso handi batekin. Eta da, ordenagailu batekin sortzeko aukerak dira hain handiak, hain infinituak, uste dut ez daukadala denbora eta indarra horretarako. Produzitzeko zure kantak, musikea. Baina probatu dozu? Pixkat bai. Pandemian. Engantzaten dago, horrek. Bai engantzatzen hauela. Engantzatzen da. Denbora da behar dena hori bai, baina nik pasa ezaket orduak igual, soinuak entzuten bakarrik. Hori da, bomboa, pom. Bai, claro, eske da, bombo bat aukeratu eta bombo horrei jarri, ez dakizun bat mila filtro eta aukeretan galdu zaitezkela, eta gero batzutan altzaizu burua junor. 3 ordu horro soinuak entzuten igual. Claro, eske aukera infinitu horrek beldurra ematen den. Bai, ez da. Irutze zait hor... Nire gustaten jat. Bai. Ni gaina pentsatzen du, eske jendeak kristo musikoia egiten du, aukeratuko du beraien musika eta... Egun ematen ingo Bai, egin behar dozu kanta bat, mesedez. Abisatuko egiten du. Bai, abisatu, bai. Momentu blokeauta zauzenian, zaudetenian, zer egiten dozue, zelan entrenatzen dozue hori ez? Artistikoki momentu horiek gainditzen da, zelan egiten dozue? Neri kosta zaite, nik eukeitut blokeo desente, eta oraindik ere, pixkat egon bar naiz, kanal hortan bezala ideiak etortzeko, baldiman abel gauza askokin eta pixkat deskonektatzen naiz igual, hori, ez dakit nola esan, irekiera, niretza da irekita egotea, datozen ideietara, estimulotara edola, ez, eta batzutan igual bizitza oso azkar doan ez eta gauza askorekin baldiman abil, hor aldeten egiten dut, baina ez nago hain sortzaile. Eta gero bai landu ditu dela gauza desberdinak, eta bai laguntzen didara neri adibidez, paseo bat ematera juteak, horrek asko aldit lagundu, ze igual nahi edo ez dakit, bateratzen zaitu igual zure zeatik, eta olako gauzek aldiate igual lagundu gehiago 4 ordu gitarrakin pasatzeak baino, ze horru gara taskatu naiteke. Eta gero irakurtzeak laguntzen dit, orain hasi naiz lagun batzuekin gelditzen idazteariketak egiteko. Eta horrek ere, entrenatzen bezala sentitzen naiz, azkerean dena entrenatzen da, ez da, gauza gutxi dira magia, orduan, oso pozik nago horrekin. Zi ondo. Bai, pixkate horrek, behartzen hauela, egotera, hor, hortara. Oso ondo. Habeitula. Ustate jalta, zer egiten dozu? Bai, lehen aipatu dezute aparkatze hori. Nik gertatzen zaiz soinuarekin askotan saturatu egiten naizela. Normala. Bai, hanbeste soinu gainera volumen altu horiek eta asko pintxatzen dudanean eta bar, eta denbora guztian musika entzuten egoteak ere niri saturatu egiten naiz. Isiltasuna niretzako da supergarrantzitsua. Hori galdetu nahi notzuen, zeure prozesuan, sormen prozesuan, musikaria zara, zeu musikarekin zabiz bai, batzutan egiten duzu, musika asko, eta ezberdina entzungot, inspiratzeko, ideiak hartzeko, sonoritateak eta holan, ero
ez dut ezer entzun nahi. Nere buruan, nere pentsamenduak entzun gaudaz, ingo eskalera, naturara, da holantze egon da benga ba, da sortu. Bai. Gainera nik uste dut, ideia honenak adibidez nik dutxan eukitzen ditut. Ze ondo. Bai, ze lortzen detolako lasaitasun maila batera irista, eta ideiak eta etortzen zaizkit, eta nago fresko bezala, orduan, bitu, hau egin dezakegu, hau antolatu dezakegu, bai, eta adibidez ere, kirola egiteak ere, surfak adibidez, horrek ematen dit ere, horrelako pause bat egitea, eta horrek ere ematen dit, oasis txiki hori daukat, eta gero naiz buertatu beste musikara, beste lasaitasun batekin. Gainera, batzutan ere, eguneko musikan konzentratuta egotea da super zaila. Badaukagu poluzio konstante bat, ez da ardura pila bat etortzen zaizkigu burura denbora guztian, eta nik galtzen dut denbora asko horrekin, nik disloxika naiz gainera, orduan beti da super kaotikoa dena, orduan konzentrazio lortzea, eta musika ondo entzutea, musika ondo aukeratzea, etxean ensaiatzea, horretarako ere pixkat nekatzen baldin bat naiz, fizikoki surfa egiten, edo paseo batean, edo danarako, eta gero bueltatu eta benga, orain tokatzen da, hau, behar dut fizikoki ere hori beste toki baten egota, eta gero berriro hortara bueltatza. Zeu, bai? Friskatu. Bai, nik uste buruak ere eskertzen dula, ateratzea hortik nolabait, eta igual ideia batekin ataskatzen bazera, hori, beste zerbait egin, niri pasatzen zait askotan igual, egin behar dudala, egiten dudala, egin behar ez dudana, ez, demagun. Entregatu behar dut, gogoratzen naiz. Ebili nintzen soinu banda batekin, dokumental baterako, zakizer, orduan hortara jarri, eta orduan zeiten nun, nire kantak. Eta hola, denbora guztian, eskakeatzen nire bete beharretik, eta juten nintzen bestera. Hori ere ez dala soluzioa, baina nire joera, ez dakit nire joera natural bat den, hori. Nik bai itxen dut. Bai. Ramon hau, venga, bestera. Eta honetan nagoenean, bestera. Venga, bestera nola, eske, eta gero azkenengo momentuko presioa dator, eta esaten dezu, venga... Eski momentu horietan esaten dut. Presioa biharko kanta egon behar da. Biharko sesioa egon behar da. Hor ezin zara eskapa. Ez. Bai, horre... Egon behar zara, nahiz eta blokeauta egon. Claro. Eta esaten duzu, jama, ez da taraten, ez? Izebez. Bai, gero ni gertatzen zait horlako kasuetan, karo, forzatzen dezunean ere, pasata pentsatzen dut, denbora gehiago hartu izan manu, agian hori beti dau, desberdina izango zen egindakoa. Ja, baina gero ez dugu hartzen, osea, azken egunean berriro, jode gaur. Ez dugu hartzen. Ta deko zuen zeine ezaugarri ez artistikoa, izan da zeuentzako baliogarriza zuen ibilbiderako. Pazientzia, buru gogorra, bai? Oiek denak izan daitezke, bai. Nere kasuan pentsatu dudana da alde batetik intuizioa, bai, lagundu diala asko bidean. Oso ondo. Mandiotolako balore bat azken boladan horri, eta justo nere azkenengo diskoak zainak eman du izena, eta horrek esan nahi du susmatu. Eta horregatik jarri nion izena, gustatu zitzaidan saera hori, hori, intuizioari jarraitzearen abezela. Batzutan, ez dakigula oso ondo argudiatzen zergatik, baina badakigula hortik dela, ez? Eta horrek balio izan dit asko. Hori oso politxa da, esatzen osunean. Banekize. Bai, hori. Denbora pasatzen da esarezu. Ez dakit zergatik, baina banekin hemen izan da. Hori da intuizioa. Ez dakizunean zer dan? Bai, horri bai ematen diondik, balioa. Ze politxa. Bai. Ta? Nik pazientzia aipatu behar nuen. Azkenean bada... batzutan galtzen da, eta ez da zer gertatzen, baina egia da, mundu hontan ere, pazientzia bagian boloak ez direnen ateratzen, edo gauzak nahi bezala ateratzen ez direnean pazientzia hori behar da, baina aldi berean ere pazientzia aplikatzen dut nik ere saio bat egiterakoan. Badago bere alakotasun sistema edo diktadura moduko bat gaur egun, ez da, den esan behar duela askar, eta hu ere DJ saioetan asko gertatzen ari da, ez da, ordu beteko saio bat izan behar du, eta bota behar dizu dena horrez, da? Bai. Eta nik bai defendatzen dudala pixkat luzeagoak diren DJ saioak, eta historia hori kontatzeko denbora ematen dizuen saio horiek. Eta nire kasuan adibidez, intentsitate handitan egotea denbora guztiak, nekatzen nau asko, eta pentsatzen dut ere dantzan dagona nekatzen duela ere.
Orduan, pixkat hartu pazientzia ere, DJ saio bat lasai egiteko, mantxoazteko, eta pixkanaka intentsitate horiek igotzen joateko, eta inkluso naiz eta goian egon, pixkat lasaiagoak diren kantuak edo soinuak ere jartzeko. Orduan, bai, hori nik uste, nire kasuan uste Oso dut... inteligentea da hori. Bai, kontu soinu estetika kontu bada, ez da, hor DJ bakoitzak ere aukeratzen du nola egin saio bat, baina nire buruarentzat niri egokiena iruditzen zait, pazientzia hori ukitza, eta ona iritsiko da, eukiko dezu saio hontan, baina agian pixkatxo bat itxaron behar dezu, eta berotze lan batzuk egongo dira aldez aurretik. Oso ondo. Bai, oso ados, nau, benetan, Eta zelan neurtzen dozue arrakastaren, bezakit, honek kanta kriston arrakasta izango dau. Baina dinot kanpoko erantzunak eta eraginak kontau barik, Dinot, zeuk esaten dozu, bale, hau amaitzuta dau, eta kriston zezinoia egin dut. Zerk esaten dotzuek ondo dagoela. Eta gero esango da behagian, oso txarra da kanta, bueno, baina niri gustatzen ja, zergatik, ze momentutan erabakitzen duzu ona dala. Nik agian lehena esan dudan intuizio horri jarraituta. Intuizioa. Ez daukat beste baremorik, ez da tempo hau baldin badauka, edo letra, ezin da uste eta hain hotzean neurtu. Baina niri hori, esaten badit barruak, ostra, zerbait eragiten badit hemen, pentsatzen dut, izpilu ingo dula horrek publikoan, gero igual, ez da gertatuko. Ez da gertatzen, kiroltasun ez hartuko egu eta aurrera, baina... Da, kontrakoa bai, zeuri jatzu gustaten, izke justo jate asko gustatzen kantau egin doten plan, egin behar nualako 10 kanta, da justo hori da funtzionatzen dana eta bestiak esaten dozu, hau zer da, Ja, eske batzutan, naiz eta inventatu mi algoritmo eta hola nik uste ezin da aurre ikusi ze pasa daiteken publikoan, eta gure komunitate txiki hontan gainera, nire kasuan igual euskera gehitzen zaionean, eta ezin dezu jakin. Nik uste ezin dala, eguneko egunean behintzat ezin dala jakin. Eta zeus ezin joia, juten zara taber klub batetara? Bai, klaro, egia da, arraro dela ze, klaro, igual 2 ordu dituzu, 2 ordu zaude hor, horren 2 ordu horietan gauza asko gertatzen dira. Eta, klaro, bai, asko daukazu hor partekatzeko eta kontatzeko, ez da? Baina egia da nik zuzenean ikusten da ere jendearen feedbacka. Bai. Imaginatzen dezuek ere besterakoan, badagoela ere jendearen aurpegiak ikusten dituzu, nola mugitzen diren, eta nik uste ere zuzeuk disfrutatzen baldin badezu asko, hori ere transmititzen dezula. Ala nola pasatzen dela zure espaziotik beste parera, ez da? Eta nik adiez, nabaritzen dut, saio batean nazketak eta ondo ateratzen direnean, ez dakit, zentzua duenean denak, badaolako klik bat bezala, eta gila da, teknikoki arazotxoren bat edukitzen baldin maizu edo, nasketaren bat ez badezu oso ondo egiten, horrek balitzatzen dizula, urrengo segertatuko den ondoren. Eta batzutan insekuritate pixkatera ematen du, ez dut ondo egin, eta orain urrengoa dengo egazki berriro. Eta, pixkat batzutan hortik ateratzea, modu hola positibo batean batzutan kostatzen da, baina gero urterekin gero kontrolatzen dezula gero eta hobeto, eta nahiz eta akatzen bat egin, jarraitzen dezu eta seguru jarraitzen dezu, ez da? Baina ez dakit, intuizioa da... Intuizioa da bidea, da erantzuna, ez? Bai, eta gero norbaitek aldizu esan, joder, superrondo egon da, eta ez como, banekin, no? Joder, superrondo pasadet, ez que disfrutatu deta asko, eta ikusi zaituzte disfrutatzen asko, listo. Bai, gero batzutan, pasatzen da hori, zubarrutik, teknikoki igual arazoak dituzulako edo zein gauzagatik oso raiatuta eta sufritze pasa ez dula kontzertua edo saioa eta jendea gero, ze ondo! Eta zu baik? Bale, flipaten, ja ez dote zer ulertzen. Nengon minutua kontatzen, ez nekin ez da zer jarri eta nengon supergalduta. Superrondo onda. Eta gero igual beste batzutan zuen zarela oso gustora, eta jendea ez dezu jarsotzen horrelako feedback bat. Inoiz ez dakigu. Oso arraroa. Niri antzokietan askotan gertatzen da jendea super serio, denakola. Bai.
Ui, Eta nila, ja. buf, eta hori ateratzen naiz normalean, diskoak eta saltzera, Bai. eta jendea, ze Ze polita, gero denak, ze ondo. polita, pia disfrutatu egutani. Bai? Eta zergatik ez dozue holan Ja. ez ezer Ja. keinuren bat egiten, Bai. no, hemen sufri duten da, Claro. pentsaten, honek aburriduta hauz. Bai. Eta topera dauz, Niri hori holan. askotan. Topera daude, baina barruan. Baina barru, bueno, hori bai da baina saia. gutxien, claro, nire kasuan adibidez, ez baldin badera mugitzen, claro, izan daiteke, ostras, ez nago ondo egiten nire lana, ezta? Eta batzutan Holan izan neurtzen daiteke- dozu, zeuke... Bai, baina, karo, batzutan ere jarri, azket kantuak ez direnak ere bereziki dantza pila bat egiteko. Bai. Edo historio kontatze hortan ere, pixkanaka baldin basoaz ere, gian eske hasieran ez dezu egin behar ere dantza hor topera, ezta? Ez. Orduan, batzutan ere jakin behar da hori pazientzia hori eukitzen, eta mande, lasai, iritsiko da, eta egingo dute dantza, edo ari dira mugitzen, no? Baina, batzutan behar duzu hor konplize bat euki eta begiratu, mugitzen ari da norbait, bale, jarraitzen du dantzan, ez da? Espero Oneri, venga. Mesedez ez jun erretzera, edo ez jun komunera. Geratu amen. Geratu amen. Bai. Eta liburuekin, zer historiza liburuekin, a ber, kontaidazu pizkate, ze ari gara, en plan, musikaz, eta Ja. esaten dut, eta konexio ja, liburu denda baten Bai. egin dozu, a ber, esplikatu lan, Lagun batek esaten zuen bezala, zan, DJ-a gauez, liburu zaina egunez. Ez que hori da. Bai, sinintzen zerrotzeko liburu denda batean lanean, garoan, eta lana gustatu zitzaidan asko, orduan izan nuen liburu denda txo bat irekitzeko aukera, eta guzti zentzuzkoa irutu zitzaidan, ibilbide normala egitekoa. Eta egia da, proiektu oso ederra izan zela, asko ikasi nuela, eta jende ikaragarria izagutu nuela ibilbide hortan, baina autonomaren bizitza... Bizitzak behartzen gaitu. Egin zitzaidan aldapagora, eta gero ere, nik uste dut kultura edo arte, kultura independenteak, baduela bide nahiko komplikatu bat. Eta gainera espazio bat behar baldin badezu, eta lokatu eta bar, ikusten nuen ere burua azken finean, oso gustora lan hori egiten, baina prekarietate batean, eta nire burua esplotatuz gainera. Wow. Bai, orduan... Orduan hori ja, bai, aparkatu dozu, bai, aparkatu, bai, hori da. Lantzek izaten da moruan, bai, Bai, baina polita da, ze izan behin jarraitzen dut liburuekin elkarlanean, hori konsonirekin egon nintzen aurkezpenak eta antolatzen, Cielo Santorekin ere bai, orduan, polita da ere, pixkat lasaitasun hortatik eta nire eguneko ardura hori izan gabe, libururekin harremana eukitzea. Bai. Zeupe bai, ez? Badeko zu harreman ona liburuekin. Ona, baina, bai, asko gustatzen zaizkit, baina aldi berean, lehen aipatutako bizitza frenetiko hortan, ez dauka, nire buruak askotan ez dauka gaitasunik igual liburu bat hartu, eta saiatzen naiz, irakurri horri oso bat, esan, zer eta zijoan? Berrez irakurri. Eta konzentratzeko zailtasunak eukitze ditut, eta orduan topatu behar momentu egokia, eta momentua topatzen detenean ja gozatzera. Baina ezin dute edozi momentutan egin. Eta normala da, niretzako liburu bat irakurtzeko denbora izatea, privilegio bada. Ja. Gaur egun bai, emoten dau baietz. Jubilatuek irakurtzen da tope, noski. Claro. Baina ez baldin bada, gure lan guztiek eta azkenean finean exigitzen dituzten ordu guztiekin, ordu bete egote irakurtzen eta 20.000 gauza buruan ez edukitzea. Bai, danak entzia. Super zaila da. Eta konzentratzea. Bai. Zan eritzen zaite, nik ulertzen da. Nek esaten didanean, ez dut zer irakurtzen. Normala. Ez dizut bronga gotako, normala irutzen zait. Eta gero hainbeste dago irakurtzeko zaila dela ere bagian zure momentu entzako egokia den liburu bat ere irakurtzea. Topatzea eta gero irakurtzea. Guk orain sortu dugu justo oraintxe lagun taldean irakurle taldean. Horrela ja esan ez jazta, orduan ja hartuko dut ohitura, pixkat hori dago irakurtzeko. Osea, gero hori azken egunean egongo naiz hola. Betiko moru. Baina ilusionatuta nago ideia horrekin. Hori ideia hori da superpolita. Gero komentatzeko aitzaki horrekin, benga ba, hartu denbora eta irakurri. Bai. Ondo. Bai, hori da ideia superrona.
Ea zer moduz. Apuntauta. Gauza asko apuntatzen ari nazia. A ber, gauza bat, galdera bat en plan kuriosidadia. Azikerian lujo bat ematen eban gauza bat, esaten duzula, bueno, inbertitu behar dut, inbertsio bat ikusi baino harin hau, esaten zen duan, hau gasto bat da, eta orain esaten duzula, eskerrak hau erosi nebala, edo deskargatu nebala, ero hartu nebala, zerbait, zeure karreretarako talan, ibilbideratako. Eskinik pila bat dauzkat, badakizue musika dela amaierari gabeko inbertsioen hola, batuketa bat edo, orduan esan dezaket hori nire gitarraren batekin, azkenean instrumentuak garestia direlako, eta orduan esate zu, ama eudena gastatuko dut. Edo lehenengo diskoa adibidez, garai hartan nik ez nekan diru asko, eta neukan guztia horrutzi nun, guztia edo asko esanez, ama, zer egin dut. Eta zenbat eta aurrera goza, orain azkenengo diskoan ere gastatu dut, baino gehiago, eta beti ora. Zein dut. Beti nabil berdin. Orduan alizkizut esan instrumentuak, ordenagailua bera esan nula ere, ama, baina hau behar dezu, seguro behar dezula, eta gero hori pentsatu, eskerrak erosin nula. Eskerrak. Orduan ditut pila bat, horietakoa. Bai, ez da? Bai, musikaria izan da asko daoz, kabliak, mikroak, edozin gauza. Bai, pua. Ta, zuk? Claro, nire kasuan ez dut, ni kontroladora txiki batekin hasi nintzen, eta gira da, DJ kontu hau ere oso demokratikoa dela, ez da? Osa, diru gutxirekin asko egin dezakezu. Eta gira da, daukadala pendiente inbertsi hori egitea, dela CDJ edo XDJ batzuk erostea. Claro, hori da ondo pentsatu berrezu, bai, eta badakit, momenturen batean egin behar dudala, ze badago horrere Pioneerren diktadura hori. Bai, eske gauzasko egin aldozuz, olako mai bateaz. Bai, orduan... Inbertsio bat da. Bai, eta argi eta garbi daukat. Argi eta garbi. Baina gea da, inoiz ez dudala tonpatzen momentua. Momentua. Norbaitek bigarren eskuko bat saltzen du. Saltzen badu, ezagutzen baldin bazuten norbaitek saltzen baldin badu hori. Bigarren eskuko bat, bai, esango txut. Jende asko ezagutzen dut. Vale, bai. Ondo. Bai, eta birziklatu behar da, ez? Esaten da. Bai, gainera ekipo hauek, daude eginda ere, urte batetik bestera, ateratzen dituzte berriak, gero eta garestigoak dira, baina eske aurreko edizioak saltzen dira ere super garesti. Super garestiek. Bale, horregatik ez dut momentua topaten, ez? Beti... Ez dut momentua topaten. Eta beti gora. Ez que, jo. Eta ez dut nahi horren ala marruteko CDJ bat, no? Hori da super zarra. Behintzat gitarrak edo instrumentu batzuk, badukate denborarekin revalorizatzen dira. Hori da. Adibidez, gitarra elektrikoetan badago 60. hamarkadakoekin jendeari burua jutera zaio espekulatzen hasi ziren, eta horren balio dituzte, tipo, 1.000 euro eta hola. Bai. Eta gero, adibidez, nik ere igual teklatuak eta sinteak ere erosi izan ditu dala, eta horiek, izodik denborakin jaisten dira, modelo beak ateratzen direlako beti, eta oso injustoa da, hori. Oso injustoa da, bai. Egisa da, bai. Teknologia beti aurrera. Beti aurrera, bai. Pasada bat. Eta gure poltsikoak ez. Poltsikoak bera. Poltsikoak bera. Beti bera. Ze musika entzuten dozue? Orokorrian, ero azken boladetan. Ni ditut bi mode. Bi mode. A ver. Party mode. Vale. Edo relax mode. Venga, bai, bisak esan. Bai, adibidez, pintxatzeko, claro, ni nagor, pintxatzeko musika aukeraketa hori egiten ia une oro, baina egia da, azken aldian, ari naizela asko entzuten, funk brasildarra eta elektroa. Ke guai. Nazten dituzten ekoizleak, eta da super interesgarria. Elektroa beti da ikustatu izan du zait, baina batean funk brasildarraren ez dakit badaukare nola glitch edo... Bai, super... Bai, badaukalako musikin soinu bat bezala, bai. Eta nasketa hori gustatzen zait pilo bat. Eta gero ja lasai nagoenean, ambienta gustatzen zait asko. Ambient, ok. Eta hor dago musikari bat Nala Sinefro izena duena, jazaldian jo bertzen, baina gaixo jarri omentzan. Eta berak arpa jotzen du. Wow. Eta horrean, aparte ere musika idazten du eta bar, eta niretzako da lasaitasunerako gune supergerezi bat. Bai. Neska? Bai. Da Karibear Belgikarra. Wow.
Bai. Oso Ondo, jode ondo. dago. Eskatuko izkizut gero referentzia. Bai, gero en plan, pasa, Eske justo- zuletia eta dana. Usteet jende asko bezala nabiela streaming plataformekin ja etika izan nahian eta ezin, Spotify ezin dugu, Bai. oain Ezin dugu Tidal zer. ere ez, eta hor nabil, ba hori, batetik bestera, eta hain naiz bidean musika galtzen egia esan ze playlist guztiak ez ditut pasa, bueno, Ai. berdin da. Eta orduan aprobetxatzen nahi naiz ere, ba, musika berria entzuteko beraz gero apuntatuko Bai, ditut. ingo egu... Bai, bai, Pasako bai. ditugu kantuak dauden artean, eh? Bai, Ze ondo. zakit, adibidez, asko entzun dut, justo nintzen hemen duela gutxi ikusten Pablo, dala kantautore bat, bueno, bea da Jorge Drexlerren semea, Bai. Ah. eta nabaritzen zaio, Ah. ba, kabla sormen eta puntu berezi bat, eta hor, ba, daude asko gaina beren artean lagunak direla, ba, Rusowski, Ralph Itxu, eta hola, Madrilen adirianak niretzako gauza interesgarriak egiten, eta hor, badakat belarria jarrita, Arlo Park gustatzen zait, Michael Kiwanuka, zakit, no, asko aldatzen dut, bola daka. Denetarik, Ze ondo. Bai, eske, osea, gero altzaizkit izen pila bat etorri burura, eta zakit, Boni Berren oso fana naiz, orain atera dute Impalak disko berria, eta baita ere eman dizkit buelta batzuk, eta asko gustatzen zaitere adiegotea hemen egiten diren gauzetara, ba, orain beti gertatzen da, Durangoko azoka gerturatzen hasten denean, hasten dira hor musika berria Liburuak sortzen eta- euskal talde pila bat, Liburuak musika, eta bai. horra adiegotea gustatzen zait, bai. Ze ondo. Eta zeuekin beti dagoen artista bat, musikari bat, momentu konkretuetan, honetan, ero oso txarretan, beti, hau ipiniko. Energia ona, emoten dotxelako, ero jaisteko be bai, hau. Aproposa denetako. A ber, Ja, zaila da, que asko daoz. Bai, nik badaukat referente bat dela Sofi. Sofi? Sofi izena zun. Zan Glasgowko ekoizle bat. Bai. Eta niretzako da, ez dakit, musika elektronika experimentalaren kutsu hori edo existitzen zela, Bai. beregatik ezagutu nuen. Eta da holako hiperpopa eta ekoizpen super ero bat egiten zuen emakume bat, Glasgowkoa, eta bera dago beti hor. Gainera hiltzen Hori. pandemian, Ail san. bai, super gazte, hogeita malau urterekin, hogeita maus urterekin, Atenasen, bai, zegoen ilargi betea, igo zen eraikuntza batera, erori zen eta hil zen. Erori zen? Bai. Orduan, bai, orduan da horrelako, nik uste dut ere horrek ere bilakatu duela oraindik eta mito handiago bat, ez da? Osa, bazen, Wow. dagoeneko, bazen referente super garrantzitsu bat musika elektronikoan, osea, mundu mailan, baina gazte hiltzeak ere ematen ditula hor puntu estra batzuk, bai. Baina bai, bere musika entzuten baldin bazute da super, Bai, da super entzuningot, berezia. ja kuriosidadea sortzen Bai, dut horrek. bai, gainera Bueno, bere ibilbidea ere da oso ederrare ikusteko, ba, oso pertsona pribatu bat izateatik, Bai. ba, oso publiko bilakatzera, ba, trantsizioa egin zuelako emakume izatera. Orduan, hor izan zen, ba, inork etzekien nolakoa zen bere aurpegia, eta batean zen, ba, emakume eder bat, zegoela, ba, bere gorputza, eta jartzen batoki guztietan, ez da? Bai, Sofi. bilakaera polita, bai. Respect. Bai. Bai, oso politxa. Bai. Historia eta Bai. zu? Jo, eske, egia esan oso aldakorra naiz, eta alditut esan pila bat, eta okurritzen zaizkit asko, etorri zaizkit pila bat. Ba, ezakit, adibidez, atzo justu ikusi nulako bere bideo bat, eta gure familian ere badakagu presentez, gure familian, eraitaren aldeko familian, norbait hiltzen da bakoitzean, abesten dugu edo dute Gracias a la vida kantua, eta... Eta, bueno, ustez berez Violeta Parrarena dela, baina nire kasuan Mercedes Sosarekin lotzen dut, eta Mercedes Sosa bada niretzako bazan, eta oraindik bere hautsa bada, oso inspiratzailea, indartsua, eta oso lurrarekin oso konektatua dago, eta hori gustatzen zait. Bat esatearen bera esango dut, baina eske ditut pila bat. Zaila da. Bai, ditut esan, eske Silvia Pérez Cruz, Maro, zakit, eske asko etortzen zaizki, zorionez, gaur egun aukera pila bat dauzkagu eta horrek ere nik uste asko elikatzen gaitula. Eta danak emakumeak, Hombre. Ze ondo. A ber, zeuen ahotsa, zeuen tokia, zelan topa dozue
hain saturauta dagoen mundu honetan, zeure tokia, zeure estilua, zeure identidade bat sortzia hori, Ja. zaila da. Zaila Neu da. horretan nabil ondiño. Eta nahi, abertu batxetan, baina oso zaila da. Zer egin duzu ez zeuek? Ba, nire atletik adibez, estilistikoki egia da, saiatzen naizela aldaketak egiten, eta gustoko dut hori, aldaketa. Eta gustoko dut, fase bakoitzean leku desberdin batera jutea, eta esperimentatzea, hor, naiz eta igual kanpotik ez den hain desberdinan, eretzako igual bizitu dezaket disko batetik bestera aldaketak txikiak badaudela. Eta azkenengoan bereziki irutzen zait badaudela. Baita ere lehenago ibili nintzen beste musika talde batean teklatu jole bezala. Bai. Eta orduan, aldaketa horiek bai ematen didatela niri oxigenoa, ez dakit, gustatzen zait. Ezin nintzen beti gauza bera egiten egon. Eta hor aldi berean, igual identidadea bilatza aldera, egia da, nire kasuan euskera sortzen dudala, nire hizkuntza delako eta autori egitea erabaki nuelako, ez dut deskartatzen noiz bait gaztelera zerbait egitea, baina egia da, asko konektatzen hauela nire izaerarekin eta identidadearekin, hizkuntzak berak. Orduan, bide horrek bai eman didala igual pistaren bat, eta gero uste dela nire kantak sortzen ditudanez eta ja nahi eta done gabe nirekin badaudela pixkat lerratuta. Baina estilo aldetik adibidez ez zait iruditzen mugatu behar degunik gure burua esatera. Iten dut bakarrik, pop, organikoa. Asko egiten dau, ze arriskatzia... Kasu Egia. arriskatu zara asko gainera. Ni bai, eta- Azkenengo diska honetkin izan da Bai, eta batzutan pixkat, beldurre zibili naiz, eta bai jaso ditu dala ere kritika batzuk alde batetik, eta beste alde batetik lore batzuk, ez? Eta, hori beti. bueno, ez dakit, eta bainekan beldur hori de, igual hau ja ez da jendeari gustatuko zaien zeo zer, baino aldi berean, grin artistiko horrek esaten zidan hori egin behar nuela. Eta, Wow, ze eta guapo. ezingo nukena egin, eta koherenta izan ere buruarekin izango zen justo hori, kanpora begira eta kanpoak eskatzen dizuna bakarrik egitea, ez? Horrek apurtuko luke adibidez nire motivazio hori. Hori anintzak esentituko lerratuan nire identidade horrekin, eta igual aukeratu beharko nuke beste zerbait ezakit. Oso ondo. Intuizio ondo. hori da. Intuizioa? Ostera be? Ni behintzat egon behar naiz horrekin lerratua, eske bestela zerbaitek ez liak eutziko jarraitzen. Bai. Ta? Bai, nire aldaketarekin superradoz. Osa, nik uste dut ere beharrezkoa dudala musika berriak deskubritu, erritmo berriak deskubritu, bestela aspertu egiten naiz. Vale. Osa, behar dut berritaz, eta ez du zertan musika berria izan behar. Osa, aldu zarragoa izan, baina nik ez nuela bere garaian Hori deskubritu da. edo dena delakoa. Hau da, behar dut, nire comfort zonea zabaltzea, ezta? Eta egia da, nik adibidez pintxatzen hasi nintzenean, pixkat ere musika elektronikaren doinu edo soinu hegemonikoago hoietan edo mugitzen nintzela, eta aldi berean muntzafari irratsaio egiten ari nintzen, eta orduan konturatzen nintzen, dantzarako jartzen nuen musika, eta gero irratian partekatzen nuen musika hori nahiko desberdinak zirela, ezta? Osa, irratiak ematen ziren esploratzeko aukera hori, ze ez nun zertan jendea dantzan jarri behar, ezta? Eta konturatzen nintzen adibidez, DJ saioetan aspertu egiten nintzala. Osa, erritmo horiek eta pixkat hegemonikoagoak edo zirenak elektronikak, ez dakit, pixkat zela, vale, ondo, baina ez ditolako ezer berezirik sortzen. Eta konturatu nintzen, irratian eta jartzen dituen musika hori, Sofi bat adibidez, alnuela ere gauean pintxatu eta dantzarako balio zuela, ezta? Orduan izan zen guai niretzako aldaketa hori, aldaketa hori egitea, ezta? Ostras, ez dut zertan pintxatu behar, hain jendeari igual, ez dakit, demokratikoagoa diren doinoiek ez ditu zertan pintxatu behar. Aldut pixkat fortzatu eta ertzetako soinu horietara joan, eta nik disfrutatuko dut askoz gehiago, eta lerrokatuago sentituko naiz gainera nire kriterio horiekin, eta gero gainera jendeak ikusiko du nik ere disfrutatzen dudala, eta jendeak ere batzutan egingo du dantza gehiago, edo beste batzutan gutxiago. Baina gero nik askotan pentsatzen dut, badaukagula DJ-ok ere, helburu edo ardura didaktiko bat. Bai, hori noen pentsatzen. Musika berria deskubritu, hori da. partekatu behar dut.
ez dut kanta Hori da. berdina, irratian 20.000 aldiz jartzen den kantu hori jarri behar dut, eta superefektista izan, Ja, ala buelta bat eman behar diot diskutxoari, eta agian iskutatuta dauden soinu horiek lortu eta partekatu jendearekin. Ez dakit, ni horrela ulertzen dut askotan DJ-an figura, ez da? Selektore Bai. bezala edo. Baina, bueno, gero ere bakoitzak egin dezala nahi duena, evidentemente, baina, bueno, nik Bai. egia da, nik nire burua ikusten dudala gehiago, hortxe, toki hortan. musika deskubritzea. Bai, Hori da politzena, pila ez? dago. Gero aldi berean, igual jendea parrandan eta Jarri Quevedo, no sé qué. Hori da, en plan, benetan. 20.000 aldiz entzun duzu, ja, zure Baiko txia. Rosalia, venga, bano ja. Eta igual, aldezula, Eske- ni jarri izan ditut ere Rosaliaren kantua. Baina beste kantak, Bai, hain ezagunak ez direnak. Edo remixatuta. Remixatuta. Eta aquí nungo perlau bat, eta egiten duela hor A ber, remix eta superra Rosalia bat. guai dagola, baina, Bai. baina nastea gero igual hain hegemonikoak hain ezagunak ez diren Bai. gauzekin, jo, Bai, gaur egun nik uste eskertzen dela. bai, egia da basaila dela espazioak topatzean, non jendeak eskertzen duen hori. Ze farra klasiko batean, nik ere ulertzen dut, bere betiko kantak eta jendeak nahi ditu entzun, eta horrek motibatzen duela. Baina egia da, bueno, klub bada batek adibidez, eskaintzen duela aukera hori ere, jo, Bai. beste toki batzuetara bidaiatzeko, ez da, bueno, soinu edo Bai, toki mesedez, batzuetara ze bezalako bidaiatzeko. DJ gehiago, mesedez. Ze bestelan ja, dana bardina denbora guztizan, ja. Bai. Kantsatu iten da, pizkat, bai. ez da? Pizkat. A ber, hau gaur ezagutu dut, ez nekien zer esan nahi eban, el síndrome del impostor. Ode, ondo bizizera. Bai, bueno, badekot, baina nek izen... Claro, orain izena jarri dio. Izena jarri dut, txar. Da zeuek zelan, zer lazioa deko zue, el síndrome del impostor horreaz. Claro, ni ere honei buelta batzuk eman dizkiot. Segia da, claro, nien naiz ezaguna, nahi esan, ni Donostian bizien DJ bat naiz. Orduan, mugitu naiz, esparru nahiko txikitan, ezagun eta zaindutan. Vale. Orduan horrek ez nau horrela sentiarazi, oso eroso sentitu naizelako pintxatu izan dudan tokietan. Vale. Egia da, mainstreamagoak edo hegemonikoagoak diren tokitan pintxatu izan dudanean Hor bai. gerturatu zaidala hor. Baina nik ere badaukat horrelako mantra bat. A ber, Dela, a ber. ze fijo, nik baino lehenago, beste tipo batek pintxatu duela askoz ez okerrago eta ni baino mediokreagoa izango da, izan da, eta ez zaio importa. Eta lasai, Vale. superlasai egon da horrekin. Orduan, Ondo da hori. nik ere jarrera berdina izango dut. Osea, beste tipo batek nik baino okerrago egin du lehenago. Seguro. Eta pentsatu du gainera dela superrona. Eta gainera tipo. Tipo, Ez evidentemente. tipo. Ora, nik mantra hori noizean ben, errepikatzen dut horren ere buruan, eta Lasaitzen zara. eta lagungarria egiten zait. Bai, osea, nik aldut gaizki egin, aldut mediokrea izan ere batzuetan, eta ez da zer gertatzen. Bai. Baina nik asko eskertzen dut hori, mugitzea komunitate batean edo estena batean, non super babestua sentitzen nahi zen eta eroso sentitzen Hori nahi zen. eskatzen da. Bai. Eta zu golatz? Bai, hori importantea da. Jo, ni segun noiz harrapatzen nauzun, esango dizut, ez ja gain dituet. Ez, normalean agertzen da, nagertzen da izan hola, kaixo, eta egia esan, pia, kosta zaitze, nik adibidez ez daukat ikasketarik, musikari, nik pianoa jotzen ikasi nuen urte luzez, baina partikular batean, gero ikasi nuen gitarraren pixkan nere kabuz aitarekin pixkat, bajo pixkat ere aitarekin ikasi nuen, eta kanto klaseak hartzen ditut, baina egia da, igual, ez dakit, musiken edo konservatorioan dagoen jendearekin nagonean sentitzen naizela oso ez aditua, ez? Hor, ikusten dudala, igual bereik ezagutza handiago eduki dezaketela eta bar, Bai. aldi berean, nire buruari esan diot, latz, ezagutza hori den auki gabe, honean iritsi baldin bazera, zeo zer ondo egin dezu. Claro. Osea, horrek laguntzen diten buelta ematen horri, eta esaten, impostora edo iruzurgilea ez naiz ere, nik inorrez dut engainatu, nik hasieratik erakutsi dut Beti esaten zer duzu. egiten dudan, Claro. eta horrela egiten dudala ikusten du jendeak, eta gustatu zaio jende askori, Bai. orduan, jazta. Osea, nik
egia esan dut. Bai, Hori gero- saiatzen naiz, esaten ere buruari, nik ez dut inorren gainatu. Hori da. Bai, Mm. bai, ez gainera nik pentsatzen dut ere, deitu baldin banaute da egiten dudana ezagutzen dutelako. Orduan, hortxe doa. Hori da. Gero aldi berean nik ikasketen asuntoarekin pentsatzen dut, bueno, psikologian ere sentitzen nintzen impostora. Eta badaukat tituloa orduan ez da horregatik bakarrik, ez? Eta batzutan, bueno, ez dakit, batzutan bai lortzen dudala igual esatean ere buruari, bueno, ba, hori sentitzen badezu, sartu orduak, praktikatu a tope, Hori. eta hobetu, eta jazta. Bai. Baina, bueno, gero... Oso ondo itzen dozu, pentsaten eban, nolan, musikaria zinela, ze, basara, baina dinote karrera batekin da, holan, Bueno, zure ez familia gauza ez ofizialak ditut eginda. Bai. Vale. Harmoniare ikasi nun, baina, bueno, ba hori, karrera bera ez daukat. Vale. Baina musikaria gara, abeslaria gara. Bai, ez da? Bai, gara. Karneta ez da karnetik. Ez da beharrezkoa. Musikaren karneta. Itzen dugunarako ez. A ber, zein aholku eman zizuten hasiera batean klitxe bat emoten ebala eta gero esaten duzu, hau, ba, oso baliogarri izan da. Tipiko topiko esaten duzuten. Bai. Izan zeu, ezak, Bai, hori etorri zain bai, bai. Meske Neuri hori izan da. duzten, izan zeu, eta balixo dau. Bai, Izan bai. zeu. Kostaten da, Bai, gaur egun bakutsak bera izatia, Bai. enbeste inputeaz eta... Baina, Baina zeuena hori da, izan zeu. eske hori A ber, es que egia da Bai. super klitxe dela, baina Bai. hori oso importantea da. Bai, gainera ez baldin baduzu ere zure barrenetik egiten hori nabaritzen da, eta ez zaude eroso ez Ja. da berdina ateratzen. Osea, Bai, ez bazera, ja... Bai. Baina kostaten da. Bueno, badago, Zeu izate... badago presio Kriston bat ere. presioa dago. Gaur egun, adibidez, sare sozialekin, zelan erabiltzen duzu. Bueno, artistok behar dugu sare sozialak ba, geure biharra erakusteko, ez? Bestela, bueno, beste moduak badagoz, baina sare sozialen asuntua. Presiorik sentitzen dozue, zelan erabiltzen dozu eta zertarako nola, ze eske modu ezberdina dauz Ja. sare sozialak erabiltzeko. Ba, nire kasuan adibidez, nik, Eske nik A ber. daukat Instagram, Bai. Facebookare hortxe daukat, naiz eta gero ez deten erabiltzen nik, osea, konpartitzen da automatikoki Bai. nire jardun artistikoa Instagrametik, baina Mhm. gero ez naiz sartzen apenas TikTok erabakin nunez egitea, ze osea, badakit igual jende bat galdu dezake dala edo, baino aldi berean horrek ere ateratzen hau asko nire ezakit, ba nire lehen komentatu ditugun gauza horietatik, igual zarata gehiegi ematen dit, eta estresatzen hau ikusteak bakarrik. Bai, Jendearen ikusten dudanean, eskezan eretzat. Orduan, gero badakit, nire hogi bidea denez, baditu dala gauza batzuk, naiz eta gustoko ez izan egin behar ditudanak, ze bueno, azkenean audientzia baten menpe gauden aiala ez, eta kontzertutara jendea etorri behar da, bestela proiektuak ez dauka bide luzerik, orduan kontraesan batzutan erortzen naiz hor. Eta, zakit, ba, Instagramekin daukadan harremana ez dut gustoko, nahi baino denbora gehiago pasatzen dut bertan, sentsazioak Bai. denbora galtzen dudala ere, baino aldi berean, edozein momentutan konturatu orduko hor nago, esan dutela, nola iritsi nahi zonea, zagatik naiz historiak ikusten. Sartu naiz dela hemen ez dakit zer begiratzeko. Bai, Ez, hori orduan gertatzen da. sartu eta derrepente Instagramen da. Bai, orduan burruka horiek eukitzen ditut asko. Eta nire buruaken aserretzen naiz, zertan ari zera hemen, esaten dit Instagramek ere jarri diot muga hori. Gainditu duzu gaurko zenukan muga. Amagoz minutu gehiago. Wow. Eta horako Bai. gauzekin, gero aldi berean algoritmoa dago hor tarteko, eta ez baituzu gauzak igotzen penalizatzen zaitu, Bai. saritzen du zure aurpegia jartzen Bai. badezu, saritzen du Bai. praktika konkretu batzuk egiteak, streaming plataformek saritzen dute denbora guztia gotzea musika igotzen, orduan. Nik gauza horiek, iritsi zan puntu bat, erabaki nula relatiboa izan barzala, zer estela, gaixotutz iten zera, eta bukatzen dezu hor, paiaso bat bezala aurpegia ematen, sozialetan ezakizula, ze eduki Hori da. sortu edo, osea, nik hor bai erabaki nula pixkat moztea, ze ez dut gustoko mundu paralelo hori, egia esan. Badakit oso baliagarria dela, eta komunikazio bezala pila balio du, eta jendeak ere ematen dizu bere feedbacka, badakit alde hon pila baditula, baina liberean iruditzen zait oso toksikoa, oso askotan. Oso, ez da?
Eta zube bai, gauza barriña pentsatzen Bai, duzu. bai, gero gainera, egia da nik agian ez daukadala inbesterainoko behar hori, boloak eta handitu danean, bai, komunikazio hori egin beharra, bai egiten zaidala ere pixkatxo bat astuna, gero ere nere burua bertan agertzea ere zaila egiten zait. Osa, deseroso egiten zait, nire horpegia hainbeste erakustea, orduan, erdibideko formularen bat topatzen dut, gero nik eske Instagrama gehien bat erabiltzen dut lagunekin memeak bidaltzeko. Meme bai, eta reels. Eta reelsak eta memeak. Ala, bai. Dala zaintza bat, noski. Eta, baina egia da, promoziorako gainera zure, claro, zu profesionala eta zu edo kaleko zu ezta, bi hoiek banaketa, banatzeare ez da erresa egiten, ala ere, nik ere nire burua ez dut ematen DJ ezagun bat bezala, ez dut DJ ezagun bat bezala ulertzen edo. Horren, ez daukat ere, ez dut sentitzen erakutsi behar dudaneko ni hemen trantsizio guai bat grabatzen edo ez dakizeo. Ez daukat, ez dut behar hori sentitzen. Horren egia dara nahiko aske sentitzen naizela, nahi dudana igotzeko. Baina noizean behin ere buruari gogorarazi behar diot. Bolo batzuk dituzu agian partekatu zeo zer, eman jozu, baina gero, batean ere mobilean ikusten ditut, 5 argazki grazioso loreenak eta horren post bat nahi dut egin, eta ez ezan zer. Ze desastre gara, Anti. Ez dakit naiz pixkat alperra, desastre, eta noizean ben pixkat serio hartzen dut, eta egiten ditut gauzak, baina gero ere ikusten, igual, sindrome impostora momentu horietan iristen zaiten zergatik partekatzen nahi naiz hau. Nori interesatzen zaila. Hori da. Zaiena da autobomboa matearen. Promozio egitea zure buruaren eta zure burua saltzea. Zeuna naizen, eta behira zema gauza egiten ditudan, bestea, etorri erosi sarrera, que super ondo gongo da, eta gizte, eta zu arruti bonozak. Baina etorri mese, porque... Bai, zuzaldu berritu sarrera. Eta horrekin, edo, kanta bat ateratze zu, eta zer egunero martzea, entzun duzu kanta? Entzun duzu, zer dutu zaizu? Zer? Eta kanta, eta nere pelia, eta nere movida, eta zer... horrekin ezin dut, egoal kanta erakuste, eta esatzen, ya está. Eta jendea, baina, atera ez zu, ez dut ikusita, horrego marzea gunero, entzun duzu kanta, venga, entzun. Ero bideo bat egin ere azkenengo kanta, atera super guapa, da hola. Horri bebai, presiñoia dago, en plan, irudian, bakoitzan imagina, eta zerripini, zelan, a ber, zela importantia batzutan esatu, mesua, ero estetika. Ikusten dozu jentian plan, palestinari buruz berbaitzen, baina en plan, makillajia, hau bestea, superguapa, eta nik izaten da, bere. Ja, fokua gatzen dugu, agian. Bai. Hori iten da bezare sozialak. Bai, irudiaren diktadura da, ja. Dena da irudia, eta beti, leheno guk musika sortzen genunean, musika bakarrik sortzen genuen, eta orain beti jate behar diogu irudiren bat, eta hori da, ja, lan extra bat, gastu extra bat, denbora extra bat, eta batzutan igual, ez ezula gustatzen ze aurpegikin zauden egun hortan, eta ez ezula erakutsi nahi, eta venga, jarriko naiz, a ber, kaixo. Venga, magia pizkati. Eta niri adibidez, larritzen dauena da, trebea baldin bazara sare sozialak erabiltzen arrakasta handiagoa izan dezakezu? Emoten do baietz, musikari ona... Euneko eunera. Musikari on batek baino, ez da? Niretzat hori da beldurgarria gaur egun dala, marketina zure proiektuaren erdia. Ez que DJ-ekin gertatzen da asko. Eta, ni horrekin pixka kezkatuta. Ja, birtu gera oso. Ja, talentua ez da importantia. Produktua eta... Ondo saltzen badozu zeure produktua, zeure burua. Bai, horrek, eta nik badakit, adibidez, badaudela jaiak, antolatzen dituzte elektronika jaiak eta ez dituztela bukeatzen artistak, ez dakizen bat mila baino jarraitzaile. Hori da, gertatzen da. Disketxeak eta holan, Bai. Egiratzen dituzte zure zenbakiak, eta horren arabera kontratatu ez, edo... Bai, asko gustatzen zait, baina eske follower gitxi dekozuz. Bai. Bale. Orduan, atarden zara, en plan, a ver, disketxe batek esan dozta, en plan, nere musikia gustaten jakola, baina, orduan, ne gustaten baiatzu, kontratatu, ero eske follower gutxi dekozuz. Venga, animo. Jarraitu zare sozelekin. Eta lortu gehiago eta gero torri. Eta bueltatu datorren urtean, en plan, musika bardinakin.
Ai ama, ai ama. Bai. Gero eta ofizio gehiago ja musikaren. Bai. Gaina nik adin Zeren barruan. badaukat, osea, nik ja... Bueno, da nik beste bat edo erdina, baina... Osea, nik 39 urterekin, ez dut ikusten dere burua Instagramer bat izaten, ez da? Osea, kostatzen zait. A ber, igual ez da adin Hori da kontua, síndrome de baina... impostora, pero hori da, kasu hontan, Ez uste adin kontua denik, daude senyorak ere hor barruan, Bai. baina nik ez dudan nahi da hori izan, eske ez nahi, ze gustatzen. Nire kostatzen zait. Eta hori, saltzea zure burua, hori, oso zea etiko ez dan plataforma bati, ere zure irudia, eta hori egiten dugu pixkat ondorioak behiratu gabe, eta hor, ez dakit, horrare gera gure bizitza saltzen, ere, neurri batean, orduan, nik ere batzutan nasten dut pixka pertsonala, profesionala, ezinezkoa dalako ez nastutzea nire ustez, eta aldi berean, gero jendeak eskertzen du, jendeak nahi du gero zure gauza pertsonala sartzea, ze beti saiatzen naiz, nik esaten, bueno, nik nire gauza profesionalak eta listo, eta gero jendea, baina, hobeto golitzen da sartzen badezu, ezakit gauza kasualagoak, ezakit zetan, Eta gero badago jendea superrondo egiten duen, eta ematen dit inbiria, ze natural, ze ondo, eta ze... Natural, bueno, naturaltasuna zaretan. Ordu bete gonda hor argia eta zukia begiratzen seguro. Osa, nik baditu... Gero ateratzeko despeinatua, baina deitua, eta... Nik baditut lagunak adibidez, oso natural komunikatzen dut, eta naiz eta mobilamen behian jarrita papa dauki, esango duten noiz duten urrengo poloa, osa, baina horretarako ere behar dezu freskotasun bat. Nik uste badagola belaunaldi bat kodigo horiek hobeto menperatzen dituna. Osa, niri adibidez urrun geratzen zait. Osa, nik ez dakit papadarekin agertuko nizien esaten, ostiarean bolo bat dauka. Osa, niri hori kostatzen zait, ez da. Naiz eta jakin hori desagertuko momenturen batean, baina... Bai. Eske gainera da gauza bat, batzutan elikatu egin behar dezu eta sustatzen dute sare sozialek jendearen feedback aukitzea gauza hon bezala, ez? Orduan, ukitzen dezu, eta, klaro, hori ere, berriro elikatu behar dezu gero. Bai, zirutzen zaizu, jendeak erantzutea izu, pues, venga, jarraitu behar dezu Eta ez da bukatzen, osea. Bai. Oinen, harritu gara, emakumetaz, emakumei buruz, sororitatea, zelan dauen zeuen lanbidetan, bueno, zelan ikusten dozue, holan, konexinoia, emakumen artean, zemat eta, ez dakit, gehiago, sororitate gehiago, enbiriza badau, denetari dau. Seguro badagola denetari, baina nik sororidadea handia bai ikusten du. Bai, osea, nik uste, hain identifikatua sentitzen gehala, bata besteak bizitako egoerekin, esaten dezula, joan, nire eske horregon naiz, eta nik badakit zer den hori. Orduan horrek bakarrekia pixka delkartzen zaitula, gero igual, ez daizu zertan gustatu behar guztien proiektu artistikoa, baina bai konektatzen dezula zerbaitekin, nik behintzat. Eta egin ditut lagun oso handiak, eta lagun horiei esker mantentzen naiz hor, eta askotan dudak ditudanean igual laguntzen dit pila bat, behain gana jotzea goza bat, proposamen hau egin diatena nola ikusten dezu, edo ni naiz, edo pixkatarraroa da, edo laguntzen dit asko. Horrek, bai, ikusten dut badaukagula olako konexio bat reala. Bai, gukera eskri kolektiborekin nau landu dugu asko, ez da? Osea, elkarlanean aritzen gara beste kolektibo batzukin, egia dare DJaren figura hori nahiko individuala dela, ez da? Azkenean zu bakarrik zoa zure pendrivearekin eta zure kaskoekin. Eta egia da komunitate hori super garrantzitsua dela. Bai gaua delako ere, ez dela oso momentu segurua. Eta baina horrek ere aldi berean, nik uste dut binkulu oso lotura oso politak sortu ditugula horregatik. Agian bilatzearen espazio seguru horiek eta babes hori gure artean eta zaintza hori gure artean, nik ikusten dut gutxienez elektronikan badagoela ez dakit komunitate superpolit bat. Gainera, elektronika edo klubinaren astapenak bai Detroiten eta baita ere Chicagon izan ziren pertsona queer arrazializatuen elkargune, babesgune eta borrokagune, ez da? Bai. Orduan nik uste dut ere hori gaur egun ere mantentzea dela super garrantzitsua. Eta askotan gertatzen da elektronikarekin, ez da? Ikusten dela como gauza super parranda eta ja, ez da? Eta nik uste dut badagoela ez dakit, zati super garrantzitsu bat, dela oso politikoa dela,
bai nola antolatzen duzun festa bat, zein gonbidatzen duzun pintxatzera, ze arau jortzen dituzun zure jaian, ze zaintza mota egiten duzun. Orduan nik uste ere filosofia hortatik, eta ez elektronikan bakarrik, baizik eta musikan ere. Osea, filosofia hortan gabil, edo musika ikuspuntu hortatik ulertzen dugunok, azkenean match hori egiten dugula superrazkar. Osea, naiz eta hori, esaten zenun bezala, artistikoki agian, estetikoki, edo musikalki oso puntu desberdinan, edo estetika desberdinak gustatu edo, ulertzen garela supererraz. Ze baditugu amankomunean bizipen pilo bat, eta musika ulertzeko modua ere. Ze ondo. Eta zea datuko zenukete zeuen esenan. Arauaren bat aldatu alizatekotan? Prekarietatea. Hori, Baldintzak, ez da, pixkat, Bai. badago, ez dakit nola, sekretismo edo moduko bat, batzutan fiak, zenbat ordaintzen zaion artista bati eta zenbat besteari. Horre, bai. Ezta? Lan bardinagatiz azkenean, bueno, eta batek egiten dotxun plan dirua bazten dozu bategaz, eta bestiagaz ez. Hori izango diferentzia. Bai, eta tabua pixkat izatea ez da. Bai, ni saiatzen naiz hitz egiten horri buruz ere, eske bestela, irutzen zait, okultismo horrekin ez degula lortzen igual, baldintzak berdintzea, guztientzako gauza duinak lortzea, eta gero ez dakigunez ere batzutan. Zema hori egon gauza bakoitzak igual, sortu kanta bat honentzat, eta zetari bajariko ez dakit. Ez dut inoiz egin hau, eta igual ez dut referentziarik, eta hori, bingunuan galdetzen eta baina bai, uste garrantzitsua da, elkarrizketa horiek eukitzea horien inguruan, ze askotan baldintzak ere, eske, horrek ere ematen dizu bidea edo jarraitzeko, edo ezin izateko jarraitu, ez azkazulako minimo batzuk. Orduan, nik uste hitz egin behar degula horri buruz. Eta aldatzekotan zerbait aldatuko nuke hori, prekaritate hori, autonomoen kuotaren historia hori dela, oso trampatia da dena, eta guk ere gastu pila bat azkagu, ekipo oso bati ordaindu behar diogu, eta askotan gu gera igual kobratu gabe gelditzen direnak, ordaintzeko jende guztia. Eta disko bat sortzeko ari gera kriston lana hartzen, eta ja ez da lan bat ez dizutela ordainduko baizik, eta zuk ordainduko dezula, lan egiteagatik. Orduan, nik hori dena, eske buelta bat emango nioke horri, eta beste estatu batuetan adibidez, uste dut orain Irlandan jarri dutela asteroko soldata bat musikarientzat, 70 euro astean, jumarko gara Irlandara. Jungo gara, ez? Eta Frantzian intermitentzia Belgikan ere, demagune, 40 kontzertu ematen baitu urtean, gero pentsio bat ematen dizute. Eta hemen bere garaian artistaren estatutuaren alde borrokatu zen, orain ezakitze puntutan dago, baina baita ere olako gauzak defendatzen ditu, ez? Gu, naiz eta ez egon kotizatzen momentu hor, autonomo bezala baina esan nahi dute dirua generatzen gu sortzen ari gera. Eta hori lan bat da, eta egon marko ginateke baldintza batzuetan, eta eukitzea marko legal minimo bat, ezakit gaixotzen bagera baja bat eukitzeko, ezakit, deskansatzeko lasai gauez, ansiedadeak jo gabez, askotan hori da niretzat kezkaiturria handienetako bat, orduan hori aldatuko nuke. Prekaritatea eta, autonomoen kuotak eta hola. Bueno, hortzen geratuko gara. Azkenengo galdera bat, egingo txuet. Eta da, zeuen erreferente bat, baina edozoin disiplinatakoa izan behar da, ez da, segatik musikakoa izan behar. Erreferente bat bizitzarako. Da nuk esaten dut, ez da artista bat izan behar, izan leke nire ama, zenuk beti esaten dut, nire referente nire ama da. Zeuena. Nire lehen aztu zaite esatea, baina nire referente hola nahiko indartxu bada Nina Simon. Nina. Bera bada, gazteraz, la diosa a la que rezo. Ai, ze ondo, enekien hori. Da super referentean eretzat, eta gomendatzen dut bere dokumentala, ezakit ikusi dezuen. Dana esken Nina eta bisokara. Bat, ze ondo. Bera bada referente bat, bada musikarloa, baina baita bazan bere izaeragatik. Osea, ez da bere musikagatik bakarrik. Berak egin zituen gauza askorengatik, mundu ikuskeragatik, eta bere momentuan egin zituen aldaketa horiengatik, eta askotan igual pertsona deseroso bihurtu zelako, arau deseroso batzuen aurrean aurre egin zulako, ez? Eta hori da zailago batzutan guretzat konfrontazio hori injustoak diren gauzak aldatzeko. Eta orduan, askotan bere foko hori
jartzen dut, en plan, bueno, berak hori egin zuen, eta igual izan bargera guera ausartak eta egin gauzak eta jendea inkomodatu jakinda gauza onerako dela, ez dela. Igual, gauza huts batengatik, baizik eta benetan sinisten dezulako hortan. Adibidez, bera gustatzen zait, eta bere esaldi asko hola markatuta ditut. Askotan, bideo hau esaten dula, zer den askatasuna, beldurrik ez eukitzea, ez? Eta da pixka trampaz, emakumeak ez gaituzte beldurrez beteta bizitzeko, ez? Orduan, horako gauzetan asko pentsatzen dut, eta zuk esan dezu nire ama, nik esan dezaket nire ama, baina esan dezaket nire amona ere ditula 84 urte beteko ditu azaroan, eta miresten dut pila bat bere bizitzeko gogoa, osea, eskez, pentsatzen dut, hain heldua eta oraindik dauka, olako motivazioa denerako, osea, beti dazka gauzak, ikasi nahi dut hau egiten, bestea, eta ezin dut, ulertu zaten, amona, baino ja ezakazu gogo pixka eskansatzeko, eta ez beti dauzka zerbait, beti daka da, harrigarria, eta edozein gauza igual zerbait gertatzen bazait, beretzatin justoa dana, bera, telefono hartzen du, azten da hor deiak egiten ezakitzen, benetan da, neka ezina. Ze ondo. Neka ezina, eta dabil, ordenagailuan jolasten du online, egiten ditu, bai, da, pasada bat, behaltzen izkigu audio mezuak teknologian oso aditua da, eta horregatik, zaiolako bukatzen ikasteko gogoa eta egokitzeko gaitasuna. Orduan, pila bat miresten dut hori. Eta bere indar hori, nik bitzatzen, nila nekatua nagoza, eta zuto gaita magozt urtea. Orduan, bai, oso referente potentea, bai. Pasada. Ze ondo. Ze huria? Ja, kaldera hau ez da erresa, Bueno, ja, ez da. Bai, baina badago adibidez, badago artista ingles bat, Tracy Emin izena duena, Strangeland izeneko liburu bat idatzi zuen bere autobiografikoa. Eta emakume honek irabazi zuen, Ingalaterrako artesari super garrantzitsu bat, 80. hamarkadan edo, bera oso gazte zela, eta zen bere logela, zen instalazio bat zen, eta zen bere oea, oso desordenatua, ez da, segon edariak zeuden gainean, konpresak, dena zen horrelako, eta bere obra da oso autobiografikoa, eta iruditzen zait, emakume horrek bizi izan dituela gauza oso intentsoak eta oso gogorrak askotan, eta nola egin duen artea, bizipen hain gordinoietatik, erraietatik egindako lana, eta gaineraren dela gutxiren minbizi super gogor bat izan zuen, eta hor jarraitzen duen lana egiten, eta berak egiten duena oso interesgarria egiten zait, bere artelanak dira oso potenteak, bizualki ere gustatzen zaizki, ze batzutan ez du zertan ederra izan behar artea, ez da? Baina gero ere, liburu hori irakurri nuenen, gertutik ezagutzea ere, artista baten bizitza eta hain, momentu gogorrak izan dako pertsona baten, bizitza hori ezagutzea izan zen, begira, hau ere gertatzen dut, egin daitezke ere gauza ederrak, naiz eta horrelako bizipenak izan, eta bizitzak, hasi que, ez dakit arrunta, baina, aurrera jarraitu, ez da? Eta, liburua da nahiko potentea. Baina gehiago egia zen, hori, oso urrutira joan gabe, eske familian ikustut, eta lagunak ere direla erreferente superpotenteak, ez da? Eske familia, lagunak ere badia familia, orduan zertzen ditut ordenak sakutxo berberan, ez da? Baina nik uste dut beraiek gabe ere, ezin dezula aurrera jarraitu. Hori da, niretzako super garrantzitsua. Ez dut aipatu, baina, karo, nire aita bada, baita musikan aritzearen igual, ezakit arrazoi nagusiena edo zen aita musikaria da ere, eta kasu hortan beti izan da ere erreferente musikal bat, eta lehen zeharka esan dut amarena, baina hori biek ikasi zuten, aspaldi bananduta daude, baina ezagutu zuten elkar magisteritza ikasten, eta behaik nahi zuten, behaik zian oso hipiak eta idealistak, eta nahi zuten hezkuntzaren bitartez mundua aldatu, ez, orduan, ideologikoki eta gauza, gustatzen zait, eta erreferente dira niretzat, saiatu zirelako behintzat, altzuten egiten, gero ja, mundua ez da hainbeste hobetu, baina, gustatzen zait jendeak sinistea aldala, posible dala, horiek ere bai. Ze politxa. Neskak oso ondo pasadote
primeran, eta maitzeko, eskatuko txuet, galdera bat grabatuta iztea urrengoko gonbidatuaren txat. Zein galdera egin nahi dutxue? Bakoitzak bat ingo dugu, ezta? Bakoitzak bat, bai. Vale. Kostatu zait bat aukeratzea, baina nik uste dut topatu dela bat. Vale. Dela, ze momentu historiko aukeratuko zenuke bizitzea. Eta kulturarekin erlazio aukitzea. Galdera ona. Oso ona. Eta zeu? Erantzutekotan? Berlin, 80. markada. Argi dekozu, Bai, super argi. Hori? Berlin. Bai, nik uste dut hor, edo Detroit, edo Chicago ere 80. markadan. 80. markadan, ez? Bai, nik uste dut hor elektronikaren aztapenak bizitzea, gainera inbeste mugari, ez zeuden mugak. Dana mugak, Dena bai. zen posible, ez zeuden, orain ditugu ordutegiak, Bai. ez dakit espazio, klubak izan berditu segurua, tal. Karo, garaiaetan zen, Dana super libre. dana libre. Horran, hori, oso jai, eta musikalki ere ikustea nola sortzen ari zen. Bai, Nola sukaldatzen guzti hori, ez zelan dakit. hasi dana. Bai, nola antolatzen zituzten festak, nola lortzen zuten musika internetik gabe, viniloekin pintxatzea, hori, ez dakite. Gauza asko dira. Berlin. Internet gabeko mundua aztu dugu azkarregi, Oso. Baina hola antik. Hori bizi izan, nik bizi izan dudet. Bizi dago. Batzu beste baino gehiago, baina bai. A ber, zeure galdera, olatz? Nire galdera da, zein da hartu behar izan dezun erabaki zaiena. Karrerian, ez? Bizitzan. Bueno, bakoitzak nahi duen arte. Bai. Ez dut egingo, zeuri? Ez, bai? Egia esan ez, nik ere ez dakit, Ez dakizu. Ez dakit. Neuk ez baina pentsatekoa da, Bai, nik baitut puntu batzuk laburuan, olako, zakit, krisi batzuk eta erabaki batzuk hartu behar dituzula, hemendik edo hemendik, adibidez, lan hautzi nunean, adibidez hori oso erabaki zaila izan zen, ez? Bale. Olako gauzak, bai, hori etorri zait adibidez. Oso onak, bisak. Esketzen dutzuet, Zuri? oso ondo pasadot, increíble izan da, increíble izan. Jode, eskerrik asko, Ondo pasado zuen. Bai, eta... Ze ondo. Bai, gainera asko gustatzen zaitere partekatzea, esperientziak eta bizipenak. Emakume sortzaileaz, danontzako da, hau, emakume guztiontzako. Eta, bueno, jarraitu holan musikia egiten, sortzen, olako barriagaz eta happy, denbora guztizan, mesedez. Bueno, hori ja. Zaitzen ja. Bai, eta saiatu deskantzaten pizkat. Hori ere bai, jode. Deskantzo behar dago, bale? Listo, honi arte. Bueno, urrengoko kapitulan egongo gara, ondo izan, zain ju. You see? Go. That wouldn't be very hard. Go. It wouldn't be as interesting. You see? That wouldn't be very honest, or it wouldn't be as interesting. That wouldn't be very honest, or it wouldn't be as interesting. Is that how you want it? Oh yeah? You don't want me to go. You don't want me to go. Oh yeah? Go.
it for you. Oh yeah? Save me. Oh yeah? You don't want me to go. Please touch one at a time. Hang on the wall, go away to me. Please touch, take my time. Hang on the wall. You can only say Spanish as you know you want at the time. Hang on the wall, go away to me. Only say Spanish as you know you want at the time. Hang on the wall. You see. Is that how you wanted it? Oh yeah? You see. Is that how you wanted it? You don't want me to go. Oh yeah? Sound team breaking. Team by. Sound team breaking. Breaking out of team by. Sound team breaking. Team by. Sound team breaking. Team.
tell me nothing. I bees in the trap, bees in the trap. I bees in the trap, bees in the trap. You say about me. How long do you fuckers swinging on the big bitch? How long big shit your whole life? You say about me. How long do you fuckers swinging on the big bitch? How long big shit your whole life? Bitches say shit and they ain't say nothing. 100 motherfuckers can't tell me nothing. I bees in the trap, bees in the trap. I bees in the trap, bees in the trap. Man, I'm out in Texas, man, I'm out in A-Town, man, I'm up in Chi-Town, or Miami shut down. It's that New Orleans, it's LA or Bay, it's New York, Philly, and the whole DMV. I'm a Detroit player, man, it's North South Cat, Ohio, Pittsburgh, that's St. Louis on deck. It's Delaware, Connecticut, it's New Jersey, got hella bricks, it's Queens, Brooklyn, yeah, they Maryland, Bronx, Harlem, and Staten Island. Bitches eat us, and they. Bitches eat us, and they.
Zaitzak bezain soil, atzamarrak basan, ikusten ez dugunaren gainean.